Bueno, egunon danoi, gaurko plenoa ezoikoa da eta horregaitik gai zerrendan ez diezagertzen eskariak eta galderak. Bueno, joko dugu lehenengoko punture bai. Aurrekontu aldaketa behin betiko onartzea, kreditu gehigarrien 9. espedientea eta egonkortasun txostena. Miren, mesez? Bueno, kaixo egunon, komentatu genuen batzordean eta askotan esplikatu dugu. Da, kreditu aldaketa bat jada onartu genuna plenotikan, egintzala errekurtso bat jaso dala behin-behineko argitalpenen horretan, ulertzen genuen danok ere ez dala onartu behar eta txostenak eta teknikariek eta bidali digutenak hori da, desestimar jasotako errekurtsoa eta onartzea behin betikoz batzordea, plenoan bitartez aldaketa hau. Esplikatu da askotan, osak, hau batez onartu zen batzordean. Eta bigarren puntua, aprobetxatu hori, edukia porru bat zartzeko plenora, baina alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. 2025ko azaroren 21 28 hartutako erabakiak honako hauek izan diez. Obra lizentzia San Antonio Elgezabal 22. zenbakian, dagoen eraikinaren estalkia osorik bergaitzeko. 2026 urterako egutegi fiskala onartzea, eta 3. titulartasun aldatzea eta esarritako zenbatekoa murriztea, etxebizitza eranskin merkataritza lokal eta 3 garaje solairu eraikitzeko obra lizentzian. Honek izan diez. Bukatutzaten mongo dugu, besterik ezadeko zuen? Mila esker danoi etortzaitik,